Superongi egon gara oso gustora. Kostatu zaigu itzala aurkitzea, baina mugitu txiringito osoa eta hemen gaude super gustora. Bai, oso gustora, janaria zegoen oso goxoa. Beroa izan ezik beste guztia primeran. Janaria super goxoa eta dena super ondo. Resaka pasatzen, giro politakin. Lagun artean, primeran. Kriston beroa, baina giro ederra dugu. Oso garrantzitsua da herritik herriarentzat festak egitea eta ez bakarrik udaletxetik egindako gauzak, orduan hemen gaude atope, apoiatzen bai. Ez dugu erraztasunik eduki Risen Ferminetan egu gehiago presentzia edukitzeko, baina faltan botatzen da ez, beste egunetan espazio hau ez edukitzea. Ez alternatiba bat izateko kulturari dagokionez, eskaintza musikala izateko, baina modu politizatu batean bebai, eta kolektiboak ere behar dutelako saretzeko eta diru ateratzeko gune hau. Horima batean egun batean bakarrik, behintzat etortzea garrantzitsua zela uste dugu. Genean geratzen gara alde hori gabe, ez dira gure San Ferminak eguneko egunean. Goe San Ferminetan etortzen dira kanpotik jende pilo, eta gure guneak izatea garrantzitsua dela uste dugu. Geroz eta jai privatizatuagoak, geroz eta jai komertzialagoak eskaintzen dizkigute, ari dizkigute herri mugimenduaren espazioak kentzen, eta horren indartu barra ditugu eta jende aktibatu barra da herri San Fermin herrikoiei indar berria emateko eta berriz bultzada bat emateko, ze bestela kenduko dizkigute ditugun espazio gutxi horiek ere. Udaletxetik ari dira kentzen herriko gauza guztiak eta bakarrik haien jaiak dirua ateratzeko nire ustez eta ez autogestionatuta edo hori gurea den festa kendu nahi dute guztiz. Bai. Alde batetik ahul gaude, mugimendu bezala, ez? Eta bestetik udaletxeak ez du erraztasunik jartzen. Ikuste pandemia eta gero erabili zutela paroi hori, ez? Eskusa bezala gauza guztiak mozteko. Gaiztoak iritsi direla, bazeuden ja, baina iritsi dira ez dakit gero eta indartsuago daude, ez dakit nola egiten dute, baina nahi dute kendu dena eta ari dira lortzen. Udaletxeak oztopo gehiegi hartzen ditu eta zaila da ezer prestatzea, debekuak eguneraukoan ez ikusten dira. Nahi dutela realitate euskaldun, antikapitalista, feminista eta bar, bazterrera eraman, ikustezin bihurtu, tokatzen da erantzutea, aktibatzea eta antolatzea berriz indartzeko, ez? Herritik herriarentzat jaiak eta upa San Ferminak, baina hemengo San Ferminak, horrelakoak. Gora San Fermin, feminista, errespetu askorekin, gora autogestioa eta gora herri San Ferminak. Gora la farandula, beti. Alduten enean nik jendeari esango nioke olako gauzak bai edo bai babesten saiatzea. Behintzat, egun bat barri baldin badago, ontara bai etortzea. Deskantzatu bar baldin baduzu, deskantzatu beste egun batean. Gora herri San Ferminak! Eta Faku PN! Estamos a 86 kilómetros por línea de meta, amigos espectadores. Ilagoy Coa, Canala, Laida, Anchora, son la mayoría de los puntos por donde van a ir pasando. Kultura, ekonomia, oro har gizarte garapena, eredu konkretu bat egon badago eta Urdaibain
gatazka hori nolabait agerian ere geratu da. Jin eta jan, horri buruz irakurri digu gainera egunotan Amaia Ereñagari, eta gaur, nola ez, plazer handiz, gure hartzen dugu. Amaia, aspaldiko, eskerrik asko, gaur gauren izateagatik. Aspaldiko, kaixo, ze moduz egine, ondo. Osongi, Amaia, egunotan eta gainera erretaz irakurri dugu Urdaibairi buruz azken garaiotan dezente hitz egin da, naiz eta Guggenheim bezalako proiektu bat aspaldidatik datorren, azken kanpainetan nolabait esatearren palestran egon da, eta tira, Turreko errepide bazterretan ere ikusi dugu aldarrikapen batzuk, kanpainan beste batzuk sutsuki defendatu dituzten proiektuak, Urdaibai, asko, nik uste dut baina gehiago, akaso ez dela sekula bertatik pasa. Urdaibai, nolako kokapena egin genezake, ezagutzen ez duen baten aurrean? Bueno, egia da Urdaibairi buruz asko hitzeiten dela, baina nik uste dut ez dela nahiko txo hitzeiten, horretik idatzi nuen baita ere komentario. Egia da, hori, ezautze dugula, erreserba naturala dela, ez dakiz zer, eta gero, baina bada, orain dela 10 urtero, badau garai luze bat, azkeneko hamarkadetan, Guggenheim museoa bertan eraikitzeko proiektuarekin bueltaka ari dira, batez ere PNV-ren, jeltzaleen proiektua da, goratze duzue, da, erreserba naturala, Euskal Herriko guztiok ezautze dugu, Euskal Herrian dagoen erreserba natural bakarra, eta hala eta guztiz ere dago, eta eskualde bat ekonomikoki dagoela pixkat, ez dagoela momenturik onenian, baina bihurtu da ez dakit gentrifikazioa alako zerbait dago, ez? Oporretako, turismorako, eta hortxe dagoen proiektu, sortzen ari diren, dagoen mai gainean dagoen proiektu bakarra da, proiektu turistiko eta kulturari lotutako proiektu turistiko bat. Bizkaian bai gertatzen nahi da, eta oso garbi esaten dute bertako agintari jeltzaleek, hemengo modeloa etorkizunerako da industrializazioaren ostean, horren desagerpenaren ostean, turismo kulturala bultzatu nahi dute. Bilbon funtzionatzen nahi da, esan nahi dut, modelo hori gustokoa izan dezakezu bai ala ez. Eta hori museo handiak, hiria edertu eta zerbitzuetara bultzatu, turismoa bultzatu. Gaur egun gauden egoera postpandemiko honetan eta ez dakit oso baliogarria ete den. Hori bexe bera sortu nahi dute Urdaibain. Halako antena bat orain dela 10 urte eroia saiatu ziren bertako BBK-ko udalekuetan gaina zan eraikin babestu bat zan, eta guzti hori, eta bertan saiatu ziren eta azkenean Patxi Lopezen gobernu berak atzero bota zuen. Orain berriz da hortxe mai gainean. Eta gezurra badirudi, nistot ez dala oso ondo islatzen, ez dala iristen Euskal Herriko beste punto guztietara, beste txoko guztietara, bertan inguruan, Busturialdean dagoen proiektuaren kontrako movimentua, plataforma ezberdina daude, eta zentzu horretan hori pixkat mailan gainean jarri nahi nuen hauteskundetan gai asko eztabaidatzen dira, baina holakoak ere niostote garrantzitsua dira. Zentzu horretan, gainera erakurtzen dizugu paradisua eta infernua, Jin eta Jan. Aipatu duzu, hainbatek ezagutuko duela Urdaibai inguru hori, baina akaso Gernika berare ez dute lotuko, baina bada nolabait bizirik edo babestutan mantentzen den azken natur gotorleku bat itsasoaren sakonera hainbat ditugulako, Kantauriko kostaldean, baina gehienak industrializatuta edo zeharo kutsatuta egon daitezkenak dira, besteak beste, Petronor inguru hori ere inguru ederra askoa izan daiteke, baina geratzen den azkena. Aipatu duzu Eusko Alderdi Jeltzaleak sustatutako proiektu bat ere izan dela, deigarria da, babestutako gune horrek garapen ekonomikoan gainbera izan duela, ontziolak ikus daitezke oraindik ere, oinez naturgunetik joan ezkero, edota uretatik, Biraguan,
badira aukera ezberdinak. Alderdi sozialistak dudamuda izan du. Alderdi popularrak ere kontrako jarrera ere izan zuen urte batzuetan zehar behintzat. Igual esango dizu toki berezi badaut, guztiok ezagutzen dugu hor kanalan, zuk ezagutuko zu, ez? Kanalan dagoen hortxe taberna horretatik ikusten da, eske parez pare jartzen zea, da eskumaldian, ez? Itxasadarraren eskumaldian jartzen zea eta bertatik ikusten duzu hori paradisua. Hau da, erreserba naturala, ikusten da bestaldean Gernika, Sukarrieta, Pedernales, eta hori, parez pare daukazu ontziola, Muruetako ontziola, onduan udalekuak, BBKko udalekuak, eta ze gertatzen da proiektu honekin, oso bitxia da, teorian ez ginateke kontra egongo, gehienok, beste museo bat eraikitzearen kontra, gaina, hau ez dute oso garbi esan zer den, nolakoa izango den. Asuntoa zea da, museoaren egoitza bat Gernikan egongo zala, Gernikan, eta beste egoitza bat Muruetan, bata punta batian bestian. Bide bat zeharkatuko luke, justo erreserba naturalen erditik pasatuko zen bide bat, eta bat eta bestia lotuko zituen. Gero, horretaz aparte dago, BBKko egoitza da hor, onduan, udalekoa direnak, orain BBK klima deitzen dana, hor ere oso garbi ez da ere erabilera izango den, ez? Orduan, proposatzen dute justo erreserba naturalaren erditik, turismoaren transito bat. Hilabete batzuetan, esaten dutenez, oso arrarua egiten zait niri guzti hori. Eta gero, sortzeu galdera bat, ez? Zaite justo toki horretan, esan nahi dut behira zema toki dauden Bizkaian, esateko enkarterriak, eta beste toki batzuetan aurkitu ditzakezu gune natural batzuk hori egiteko, eta zaite justo hortxe, eta ze interesa dauden horren atzian. Eta gero beste galdera bada, ea turismoa araño mugituko ete den, eta nola mugituko zan baita ere. Zan edo tortxe movimentu bat egongo zan, kotxetan iritsiko ziren, trenetan gero oinez pasatuko ziren. Nire zarantza asko sortze zaizkit, eta gero gauza bitxi bat gertatzen da honekin baita ere, hau impresio ez da personala, asko daukago baita ere, proiektu honen alde daola batez ere Bizkaiko alderdi jeltzalea, oso diputaziotik bultzatu den proiektu bat, oso zutxuki eta ez dakit nik ikuste diot Jaurlaritzari, Bingen Zubiriari eta Jaurlaritzari halako zalantza punto bat, baita ere. Ez da oso konbentziduta ikuste, baina azkenian seguruen ekeingo da, eta malgarria izango litzateke, bat eze kontua ez izanik, erreserba natural zoragarri bat daukagula hortxe, eta pena bat izango litzaken nik egia esan ez dut ulertzen oso ondo. Esplikatu beharko digute, eta, itxoiten gaude, diputazioak zezaten. Aipatu dituzu, Unai Rementeria, aldun nagusi zen garaian sutsuki sustatutako proiektua dela, Guggenheim Bilbaoren garapen bezala, eta erabakigunea gainera Bizkaian zegoela, sutsuki defendatzen zuen orduan, eta ez New Yorken, hori ere bada deigarria den zerbait, Bizkaia behin eta berriz aipatzen den gako bat delako, eta horrekin batera, hain zuzen ere, BBKaren lur horiek ere tartean izatea, ezta? Urte luzez, gazte belaunaldi askorentzako naturgune horrekin nolabaiteko lotura eta Euskal Herriko parajeekin ezagutza hori sustatzeko bideratua, inguru paradisiakoa, ondo aipatzen duzun bezalaxe, eta orain esan genezake nolabaiteko naiz eta proiektu kulturalak izan badu puntu pribatu handi bat egin batean, eta bereziki funtzio aldaketa nabarmena. Bai, ni egia esango dizut, nik inpresioa daukat betidanik horren atzean beste zerbait dagoela. Beste movimentu ekonomiko bat, halako zerbait. Ez dute oso ondo esplikatu. Zetako den, xeuren lanpostu bateako ziren, sortuko zituzten, onura ekonomikoak ekarriko zituztela Bustoria aldeako, baina ni inpresioa dakat, eta orain arte eman den informazioen arabera, hor atzean beste interes batzuk daudela. Hau da, eraikinak egiteko, badago hor atzean dauden interes batzuk, eta gero Gernikan gertatu den
hauteskunde municipaletan eta udal hauteskundetan gertatu diren movimentu arraroekin, hau da, azkenean, PNV azkenean beste lista zalantzagarri hori sekula onartuko ez zuen, ero bultzatuko zuen zerrenda hori, azkenean alkatetzan jarri du. Orduan da, sortxe, movimentu arraro batzuk, ez dira hain arraroak ikusita baita ere proiektu kultural eta turistikoen inguruan badauden hortxe interes ekonomiko asko daude, batez ere Bizkaian. Esate dizut, Bizkaian argi eta garbi daola, ez dakit, alako sentipen bat, ero alako proiektu bat, ez dute Euskal Herria ero KAB, egoaldearen ikuspegiti ero klabetik ikusten, ero behiratzen, planteatzen, baizik eta Bizkaitik. Oso bizkaitarra da, eta hemen bultzatu, eta zinema plato batzuk sortuko dituzte. Ordan, horatzean badau diru bat, moitzen nahi dana, eta segertatzen da diru horretik, dirutza ero interes horiegatik, erreserba natural bati, zeharkatu eta horrekin bukatuko dugu, paraizu horrekin bukatuko dugu, ez daka zentzurik. Zentzu horretan aipatzen duzun lerro hori izan da, Eusko Alderdi Jeltzaleak Bizkaian duen esan dezagun ibilbidearen garapena, historikoki eta badirudi, bintzat aurrera begira esku hartan duten proiektu estrategikoenen artean dagoela bintzat Urdaibaikoa. Ez dugu aipatu gabe utziko, lehenagotik ere badirela, bestelako adibideak, lehendakariek ere ardantzak izan zuen, auzi polemiko nabarmena Urdaibaiko inguru horretan, egia da, udatiar aberats askoren edo hainbaten tokia edo ingurunea ere badela, eta nolabaiteko gotorleku moduko bat ere badutela egin batean. Tira, urarekin izan duten gatazkala eta guztiz ere beste baterako utziko dugu, egia da badirudiela, Urdaibai paradisua badela, baina azpiegituraldetik muga handiko inguruare badela, eta aberatsa izan gabe, bat baina gehiago estuasunetan ibil daitekela. Gernikako adibidea dugu, Gorroño alkate baina tarte baterako bakarrik, ikusteke, zer gertatuko ote den eta proiektu honek zer ikusia duen. Deigarri adonola ere mundaka baten esate baterako Eusko Alderdi Jeltzaleak urte luzez izandako gobernantza hori bukatu ere egin dela. Ikusteke, ea zer gertatuko den guzti honekin. Amaia, adonola ere, lehen aipatutakoa, filma ez, abesti bat aipatzen zenuen, nolabaiteko deskribapen gisa, bazuelako nolabaiteko paralelismoa. Gure belaunaldiak deskubritu egin dugu zuri esker, hori ere aitortuko dizut. Baina alderak eta hau, azaldu guzu, zein da atzea azalpendu du, zergatik aipatu duzu adibide gisa? Stevie Wonderren diskoa, Stevie Wonderren disko hori, ez dizut esango zen ere ingles kaskarrian, dozar gauza esango duke, baina disko hori da naturarekin, egindako, naturaren soinuekin egindako disko bada, disko referentzial bat, eta baita ere, orain dela gutxi, hemen Bilbon, Alondegian egon den erakusketa batian adibide bezala jartzen zuten, natura eta gizakiaren arteko loturaren arteko erakusketa bat zat. Eta, aipatu dut naturagatik zemateko jartzeu zukaskoa, eta hau entzuteakoa ematen du Urdaibain bertan zaudela, halako zerbait naturan bertan murgilduta, eta gero nik gaztetan baita ere, diskorrekin, nola izarra nahi zen, asko disfrutatzen duen. Eta dana, Rolling Stoneen azkenengo aurtengo aukeratu dituzte azken urteetako, azken hamarkadetako diskorik onenak, eta hortxe gehienak hau aipatzen zuten, Stevie Wonder. Aitzakia ederra izan dugu, Urdaibaiko auzi honen ingurumarian, Amaia Ereñagaren iritziak harri dugu gaur, eta bukara ere nahiko musikala. Paradisu honi buruz, espero ezagun infernu ez bilakatzea, aipatu dugu urarekin nahiko estututa dabiltzala, baina tira, infernu ez dadila bilakatu, azken galdera trampa bat. Uste duzu, Guggenheim Urdaibai hori gertatuko dela, etorriko dela, ala proiektu batean geratuko dela? Ez dakit. Zalantza dituz, oso
aurrera doaz, lortu dituzte azkenen, Madrileko gobernuaren, orengo gobernuarekin, hemen diputazioetan eta udaletxetan egindako akordioen ostean, bakizu akorde guztien datzean beste akorde batzu daude. Eta orain dela aste batzuk onartu zen Madrilen diru laguntza bat eta honi bideratuta. Eta pixkanaka nik uste dut aurrera dijoaztela. Ez badago holan giza movimiento bat horren kontrakoa oso agerian agertzen dana, ero ni uste dut aurrera jungala. Esate dizut, interes ekonomiko asko daudelaren sensazioa, ero datuak dauzkagu honen atzetik. Zergaitik jarraitu nahi duten honekin aurrera? Ni baiezkoen ezagun nuke. Ez baldin badago hori movimiento sozial bat, ero zerbait horren kontra holan pixkate argia, segurenik erekiko dute. Tira, hemen gonbitea edonola ere, gure ikusentzuleentzako, proiektu honek aurrera egin ala ez. Gernika, Euskal Herriko bihotz, memoriaren bihotz handietako bat, eta Urdaibaiko paradisu hori, oinez, bizikletaz, baita uretatik ere muruetako ontziola, sukarrietako inguru hori. Askotan norberak ikusi berri izaten duelako, halako astakeriak zenolako kaltea izan dezaketen, baita gu guztion ondareari dagokionean. Ez du ahaztu behar eta Bizkaia Euskal Herriare badela, baten batzuri ahaztu egiten bazai ere, edota alderantzizko kontzeptua garatua baldin badute, ezta? Euskal Herria Bizkaia da. Bai, erabatekua. Amaiaren Jaga, mila esker, gaur geuren izateagatik, beste bat. Zure, plazerra izan da, muso, gerten. Aipatu dizugun bezalaxe, tabernako goizaldeko borrokaren itxura ere hartu du Sánchez eta Feijóoren eta Sánchezen arteko oilar borrokak. Gizonak gizonen aurka, horixe ote da aurrean dugun etorkizuna. Itxura honik ez du momentuz, hautagai bat ala beste, ez dakit banik zote diren biak kaskar, euskaldunontzat, emakumeontzat, anelindane. Analisi zorrotza egiteko tartea dugu hau. Hauteskunde kanpaina poroetatik ateratzen zegu, Twitterrean sartu, ez da besterik, gainerako sare sozialetan ere alaxe, Iruñan ezik, Sanferminak direlako, baina tira. Sánchez Feijóo Sánchez, zenolako sensazioa duzu Espainiatik datorkigun giro honekin? Bueno, atzo gabean egon nintzen ikusten, zera, liskarra hori etzalako debate bat izan, eta ikusten baino ez dinotxut egon nintzala, ze volumenak endu nion momentuan, hasi ziren haien artean, bata bestea zapaltzen hitz egiten zutenen, eta esan duen kenduko dut volumena, eta nik jarriko dieta hotxa. Orduan, superrondo pasatu nuen hori ikusten, zen ni Sánchezi jartzen nion ahots bat, Feijóori beste bat, eta horrela debateak behintzat zentzua zeukan. Segero irakurri duenaren arabera, hori izan zen, Feijóo gezurrak botatzen une oro, bestea zapaltzen, ondo esaten zenuen bezala, oilar borroka bat. Nik Sanferminetan dauden guztiak, zelako inpidia diedan. Ezki hor daude, ez dira zertaz enteratzen, orain baten bat gau pasan egongo da, zoragarri, tio, eski hori da. Azkenean, atzo hor ikusi genuena, gaur goizean debatitzeko gehiago emoten ari digu, baina eske desmobilizazio dutxa da. Zehari gara hitz egiten ez dakit zertaz, benetan nik uste dut, ni atzinmenari bat, ahotsak jarriz, eta hori da niretzat egon zen debate bakarra. Eztabaida horretan gainera, eskuin muturraren mehatxua argudiatzen du Sánchez jaunak, eta aldiz, Feijóok terroristekin akordioak egin izana. Badirudi, Euskaldunak bertan segituko dugula, erdigunean, naiz eta alde egiteko gogoz izan, inoiz baina estuago heldu nahi gaituztela?
Bai, bueno, nik uste dut dela arroio bat, ez dakit, vintage edo alako gauza zaharrak berriroren modan jartzearen movida bat, ez? Osea, eta ez dakitzen batetan aipatu zuten, Miguel Ángel Blanco ere aipatu izan zuten, osea, karo, nik 34 urte ditut, Laizter 35 beteko ditut, eta gitxi gora bera badakit zeri buruzari diren. Baina imagina zazue, 25 urteko pertsona gazte, baino heldu bat, debate hau ikusten, nor da zer, me suena, baina ez da, osea, izan zen oso debate vintage bat, osea, nik uste dut asko hitz egiten da, eramaten duten arropari buruz eta ez dakit zer, nik uste dut eraman behar zutela bigotillo lapiz, eta ez dakit, eta pelo kardau edo lago gauzak, ze izan zen oso vintage, alere nik beti esaten dut, haien mobili buruz hitz egiten dute, euskaldunak aipatzen gaituzte, baina bueno, oso modu kreatibo batean aipatzen gaituzte, baina azkenean gu emetik guztiz kanpo gaude. Hau da, telediarioan eguraldia moten dutenean bezalaxe, esatu dutela, bueno, temperaturas extremas en todo el estado español, eta Euskal Herrian 19 grautan gaude, esatu duzu, eske beste herri bat gara, eske beste movida bat gara, hor gaudela esaten dute, baina ez gaude hor. Eragin zuzena izango du edonola ere, datorren uztailaren 23an gertatuko den horrek guztiak. Azken urdotan, Twitter sare soziala gainera aipatu duzu, sutan, bizi-bizi, gori-gori ikusi dugu, baten bati irakurri digu baita ere, Pilar Manjon, garai bateko Madrilgo tren geltokiko atentatuko biktimen ordezkariari emandako egur berbera eman diotela azken orduotan Consuelo Ordóñezi. Besteak beste, txapoteren erabilpen horren arira, eskuinaren eslogan bilakatu delako, baita Iruñeko zezen plazan ere. Zer nolako sormen arriskutsu izan dezake eskuin muturrak guzti honekin? Bueno, hasteko badago haien arteko normalizazioa eta batez ere lotxa galtzen ari direla, beldur galtzen ari direlako. Osea, batetik esaten digute ezin garela haien provokazioetan erori, baina ez dut uste provokazioak direnik baizik eta erasoak, eta erasoen aurrean gure burua babestu behar izango dugu, eta hori ez da provokazioetan erortzea, baizik eta autodefentsa egitea, ez? Eta askotan hori esaten digute, bueno, haiek nahi dutena hori da, ez? Guk haien provokazioetan erortzea zen modu horretan, haien burua biktimizatzen jarraituko dute, bueno, eta argi eta garbi ikusten dugu, haien burua berdin biktimizatzen jarraitzen dutela, naiz eta inolako kontraerasorik ez jaso haien ofentsiba guzti hauek, ez? Adibidez, ondo esaten zenuen bezalaxe, Feijóok etaren kontua behin eta berriro aipatzen zuen eta gaur egun existituko bazan moduan eta ez da existitzen, osea, ez dakit direla zenbat urte desegin zela, 10 bat urte ez desegin zela eta alere erabiltzen dute berdin zaie, orduan gauza hauekin antzekoa, ez? Haiek ez daukate lotxarik, lelo hori oihukatzen dabiltza, txapote aipatzen duten lelo hori oihukatzen dabiltza, lotxa guztiz eta beldurra guztiz galdu dutelako eta beldurra guztiz galdu dute, esaten digutelako ezin garela haien provokazioetan erori, baina eske ez dira provokazioak. Eta nik guzti honekin, esan dudan azkeneko gauza da, nik txapote aipatzen dut nire bakarrizketa bat, ez? Txiste bat dauka txapoterekin eta askotan deitu didate arreta hori aipatzeagatik eta bueno, eta biktimak eta ez dakit zer. Claro, asuntoa da, haiek bai, ez? Haiek txisteak egin ditzaketen nahi duten guztiarekin, haien biktimen erabilpena zilegia da beti, baina guk ordea ezin dugu, ez dakit gure historian gertatu den pertsoneiekin txisterik egin, ez da aipatu ere. Haiek eskubide osoa daukate. Ezin dute eskubiderik izan, eta ezin dira lasai eta lotxarik gabe kaletik ibili. Jazta. Akaso batzuk izaten segitzen dutelako gorri separatistak eta bestek aldiz kolpista. Tira, hori edonola ere, uztailaren 23an hein batean argitzen hasiko da, onerako, kaskarrerako edo oso txarrerako. Zoritzarrez beste behin ere, eta kasi urtero deialdi hau egin behar da, uztailaren 8an egondako eraso sexual batengatik, baina horretaz gain ere
esatea eta salatzea ere horren beste eraso egon direla, 21 baino gehiago ja bosgarren egun honetan, ez? Eta hori da gure nahia da salatzea alde batetik eraso sexual hori, baina baitere beste guztiak ere, batez ere azken urteekin konparatuta eta kontutan eukiz jaiaren zein momentuan gauden, asko gehitu direlako intentsitate bazuko eraso sexista hori. Eskuin muturra, eskuina misoginiaren gainean eraikitako ideologia dela zinuka eta kontrakoa diona gezurretan ari da. Egunotan ere, kanpaina estatal horrekin lotuta hainbat adierazpen arriskutsu ikusi edo entzun ahal izan ditugu, eta orain arte, erabat onartutako indarkeria matxistari dagokion erantzun publikoa, instituzionala eta soziala zalantzan jartzen ari da. Gatozen San Ferminetara, zoritxarrez, beste urte batez, naiz eta lan eskerrega egiten ari den, bai prebentzioari dagokionean eta bai hartatzeari dagokionean ere, eraso hainbaten salaketa izan dugu. Zer demontre pasatzen da? Posible alda, emakumeok erasorik jasango ez dugun ingurune bat benetan ere ikitzea, ze hau ez da festa giroari lotutako zerbait soilik, baizik eta hau egunerokoaren luzapen bat, ez da, Ane? Bai, hala da, azkenean jai baten, eta San Ferminak bezalako jai baten emoten dena da masifikazio handi bat, alkohola, festa ezakitzer, baina egiatan gertatzen dena da, patriarkatua hor dagoela. Gure bizitzako eremu guztietan bezalaxe. Orduan, patriarkatuarekin bukatzen ez dugun bitartean, ez da egongo jai giro segururik, lan giro segururik, etxeko giro segururik ez da ere. Askotan jaiei buruz hitz egiten dugu, eta hitz egin behar dugu, eta oso garrantzitsua da halako giro masifikatuetan, ez dakit alako prebentzio lanak egitea, eta prebentzio lanak soilik ez, baizik eta bebai, ze askotan esaten da, ez? Kontuz ibili izakizaz ze hostia, ez? Kontuz ibili zaitez zu erasotzaile. Zure zetik ibiliko gara, eta erasotzaileari esan behar zaio, eta mutilei esan behar zaile erasorik ez egitea, hori da benetan egin behar duguna, ez? Baina askotan puntua jartzen dugu jaietan eta oso ondo dago jartzea, baina ez dezagun sekularea astu, abusu sexual gehienak eta eraso sexual gehienak eta emakumeok jasotzen ditugu eraso gehienak gure etxeetan gertatzen direla. Gure etxeak, jaiak, baina toki inseguruagoak eta arriskutsuagoak dira. Gezurra badirudi ere, baina estatistikoki horrela da, baina askotan jaiei buruz eta bakarrik ibiltzeari buruz eta kalera irtetzeari buruz asko hitz egiten digute. Eta horren atzean ere bai nolabaiteko kontrola egon daiteke. Iaz oso argi ikusi izan genuen ziztaben kontuarekin, azkenean askok susmatzen genuen bezala ziztaben kontua bulo moduko bat zen, eta zen emakumeak kontrolatzeko, beldurraren bitartez kontrolatzeko bulo bat, eta ikara sortzeko movida bat, eta jaietan antzekoa gertatzen da. Asuntoa da, puntua jartzen dugula oso momentu konkretuetan, baina ez gara konturatzen ez direla momentu konkretuak, ez direla toki konkretuak, dela patriarkatua, dela sistema oso bat, eta sistema hori ere bai batzutan emakume hori gezurrak esaten dizkigu esanez toki zehatz batzuk inseguruagoak direla beste batzuk baino. Puntua jaietan jarri behar dugu, noski, baina etxeetan ere bai, azkenean ez dira etxeak arazoa, ez dira jaiak arazoa, ez dira kaleak arazoa, arazoa patriarkatua da. Edo nola ere, azken garaiotan jarrera aldaketa bat ere antzematen da, mugimendu feministako kolektiboa hainbatek autodefentsarako mekanismoak aktibatzeko erabakia eta asmo irmoa erakutsi dutelako. Akaso baita festa inguruan ere, atxilotutako ustezko erasotzailei urruntzea aginduak jarri dizkietelako besteak beste. Akaso erasotzailean arreta gehiago jarri beharko litzateke eta zaintza berezia auzipetu edo erasoa egotzita hartatutako gizonezko hauengan, ez hainbeste erasoa jasan duen emakumearengan. Horrek rolak aldatzeko balioko aldiguke eta akaso baten batzurengan birritan pentsatzeko eragina izan? Zalantzarik gabe, askotan txosnetan eta gabiltzanean alako kuñak entzuten ditugu eta kuña hauetan basaten da
erasoa jaso duten emakumeei lagunduko ditugula, eta hori oso ondo dago, ez? Azkenean eraso bat jasotzen duzunean babesa sentitzea eta babesa izatea oso garrantzitsua da, baina oso itxitan egoten dira kuña horiek erasotzaileei edo erasotzaileak izan daitezkenei zuzenduetak, ez? Askotan esaten da erasotzaile kontu zibili ezakitzen eta emoten da erasotzailea ente abstrakto bat dela ez, erasotzailea zure laguna izan daiteke, eta askotan zure laguna da, zure kuadrillako bat da, zure neba, zure mutil laguna, akaso ere bai izan daiteke. Orduan ikusten bezu horiek aldatzen ari direla, zorionez, eta kuña hauek ere aldatzen ari dira, erasotzaile izan daitezkenei zuzentzen zaile kuña guzti hauek eta mezu guzti hauek, eta hori oso garrantzitsua da. Eta, beti izan dugu horrez, lelo hori, beldurra bandoz aldatuko da, el miedo va a cambiar de bando. Oso ondo dago, baina gauza horiek praktikan jarri behar dira. Ze askotan, eta nik nire burua egoera horietan ikusi izan dut, ez? Beldurra bandoz aldatzen saiatu naizenean, askok oinak geldiarazi dizkidatela. Eta, lelo horiek oihukatzen baldin baditugu benetan praktikan jartzeko dira. Eta zorionez ikusten ari gara, gauza hauek praktikan jartzen ari garela. Horregatik esaten dut, emakume bat autodefentsa egiten ari dela ikusten baldin badugu, ez zaitez sekula ere erasotzailea eta emakumearen artean jarri. Baizik eta emakumeari babesa erakutsi, soilik bere alboan jarriz, edo inkluso lagunduz erasotzaileari pare bat oski emonez. Hori egin behar duguna. Eske bestela ez dugu sekula ere honekin bukatuko, bestela gu biktimak izaten jarraituko gara, eta haiek erasotzaileak izaten jarraituko dute, eta ez, rolak guztiz aldatu behar dira, haiek izan behar dira biktimak. Gauzak honela, aipamena baita ere akaso, gune edo festa inguru edo toki jakin batzutako erasoen berri errezago izaten dugula. Besteak beste, San Ferminetan, azken urteetan egindako lan eskergarri esker, puntu moreak eta hartatzeko protokolo ezberdinak datu oso zehatzak izaten direla. Aldiz, BBK Live bezalako festivalen inguruan daturik ez da izaten, behintzat guk ez dugu jaso. Emaidazu tarte bat, bai, barra libre emango dizutane, goazen seidan. Egunotan, kolpez kolpeko lankidek BBK Liveen jasotakoa ikustera. Sábado noche 19:80, tengo bebida fría en la nevera, luces neón por toda la escalera, toque de glitter, chupito de absenta y me pongo pibón. Pues ya esta noche pasa algo entre tú y yo, gotas de Dolce pa' que huela mejor y se va calentando el ambiente. Yo te busco entre toda esta gente, dime dónde está tu boquita de fresa, mi mojito de menta. Las cosas bonitas al final se encuentran, dos trocitos de fruta, si quieren se disfrutan. Te invito a mi fiesta, en mi casa a la 1, noche ochentera, toda la noche entera. Hay una cola que te da, pero ven con quien quieras. Noche ochentera, toda la noche entera. Cógeme la cadera, que bailamos la lenta, tú y yo la noche entera. Era, como una noche ochentera. Era, la noche entera. Era, como una noche ochentera. Era, Ikusi ditugu, irudiak, kobeta guai ere esan genezak ez da, ari naiz zu pixka bat berotzen, ze badakit honi buruz gustora emango duzula zure iritzia, zegia da, halako jaialdiek musika eta kultur eskaintza zabala eskaintzen dutela, eta askorentzat gogoko badirela, ez dira merkeak, hori ere aitortzekoa da, eta egin handi batean gentrifikazioarekin ere harremana izaten dute. Tira, Jin eta Jan baditu bi alde horiek, egon altzara, egunotan, BBK Liveen. Ez nizna sekular egon, BBK Liveen, inoiz ere. Pentsaiatu nintzen baia saltatzen, baina ezin izan nuen, eta lagun batek behin baia saltatu zuen, harrapatu zuen horko segurata bat, eta jipoitu zuen seguratak nire laguna, beraz, ez naiz berrero ere saiatuko. Bai, noski, eskaintza musikal eskerga emoten dute halako festivalek, baina lehen eskaintza musikal hau
jai herrikoietan geneukan. Baina, gara, hori Italia hauek entzuteko ordaindu behar duzu. Eta asko ordaindu behar duzu, gainera ondo esaten zenuen bezala, ez dira bat ere merkeak, ez? Eta, bueno, halako jaialdiak oso toki inaccesibleak dira, oso toki ez egokiak dira, arazo ezakite mugitzeko arazo dituzten pertsonentzat, halako gauza askorentzat, baina eske ez dira bat ere toki seguruak emakumeontzat, ez dira bat ere toki seguruak pertsona prekarizatuentzat, bai asko ordaindu behar duzulako batetik edo bestetik guztiz esplotatzen zaituztelako, eta beno, gainera eske gauza hauek gertatzen dira, zoin dara ez asko nintzen eztabaida moduko baten, eta aipatzen zuten bueno, claro, igual eztabaida aipatzen antolatzen zutenak bai ziren lasturrekoak, orduan zerikusia bat zeukan horrekin, baina esaten zuten begira zelan handia egiten ari garen halako tokietan emakumeek ikusgarritasun handia izan dezaten eta nik esan sentitzen dut, baina ez, halako jaialdiak oinarritzen dira esplotazioan beti esplotatuenak emakumeak izaten gara, eta ja razializatuak baldin bagara are gehiago eta eta gainera eske hau sortzen da enpresa pribatu batetik. Ordea jai herrikoietan kolektibo sortzen ditu jai herrikoiak eta kolektibo hauetan, kolektibo feministak egoten dira, edo feministak berez ez badira ere, feminismoa jorratzen duten kolektiboek antolatzen dituzte jai herrikoiak, ez? Eta oraindik ere asko hobetzeko badute ere, asko hobetzeko dagoelako zalantzarik gabe. Jai herrikoi feministak izaten saiatzen gara edo behintzat horrela sortzen dira, ez? Eta ordea beste toki hauek enpresa pribatuek sortzen dute eta beti irudi hori emon behar dute, irudi guai hori emon behar dute eta segatik ezakigu zer nolako zenbat eraso sexista egon diren, baina zalantzarik gabe estatistikoki bat baino gehiago egon dela zin da bizut. Así que toki horiek ez dira toki seguruak, baina ez ditugu toki seguruak bilakatu behar. Toki horiekin egin behar duguna da, toki horiek suntsitu. Bueno, Kobetamendi bera ez dugu suntsituko, baina akaso ez, orantolatutako jaialdi edo jaialdi eredu horiek. Hane, agurtu horretik, beraz, alternatibarik bada, alternatiba gertukorik, ikusten entzuten gaituen horri, proposamenen bat, Bizkaia Bilbo handi horretatik, San Ferminek, oraindik ez, baina amaiera izango dute, eta ondoren zer? Bueno, ni orain nago ja burua jarreta daukat Bilboko aste nagusian, gaur bertan igoko naiz Karmela Gaztetxera panelak pintatzera, beraz ja gure txosna behintzat eta beste txosna batzuk ere bai badakit, ari direla ja dekorazioa prestatzen, baina tartean beste herri askotako jaiak daude, ni eske oso bilbotarra naiz eta bilbotarrak badakizundarakoak are, hori gure hiriari buruz hitz egiten dugula. Baina badakit beste herriko jai pila bat daudela, gaztetxeek antolatutako kontzertu asko daudela ere bai, eta bertan joatera animatzen zaituzten, eta beste Bilboko jaietan ikusko gara, zalantzari gabe. Ane Lindane, eskerrik asko, datorren astera arte. Justu bat. Aupa, gente modu, hemen gauz kolpez-kolpeko ekipazue. Aupa, kolpe! Zertaratorri gara Kobetamendira Bilbora, ustot argi gelditzen dela ezta? Bilboko BBK Live Festivalera. Nola falta gu olako makrofestival baten, mesedez. Ya no dejo nada para después. Hablo conmigo mismo, de vez en cuando me quita el estrés. De 3 en 3, saco los temas, paso entrené. Badakigu festival hauetara, jendea, look oso bereziekin gerturatzen dela. Begirani, ondo nao? ¡Ande puerta que sencilla! Ez dakit, begiratuko dugu ea ze look arraro ekarri diguten gaurkoan jendeak? Hementza aurkitu dugu pertsona batzuk, esan dugu moduen lukazoa gazatozela. ¿Dónde habéis comprado estos looks? Ay, pues en ASOS, algo regalado, es secreto. ¡Ahí va, Dios! Al final te preparas para venir al BBK, entonces acabas comprando algo. Zenbat izan da, Luka? Zenbat diru? Ez da pesado, €80.000. Bai. Zer? 20 gutxi gora bera. Bai, egona 10 izan zen eta topa 7 edo horrelako zerbait. €1. Es que Martinak garestiak dira. Niere, he mentido. Baina, nondik, ze denda edo, nondik? Edo armariotik, directamente. Nire armario gaz. Es que, a ver, ASOS da. Online erositut. Bueno, es que mendian gara, orduan, mendiko botak. Beti. Baina, mendiko botak danagaz pegetan dabe. Ba. Ez,
Mesedez, eta makillaje hori, brilli-brilli. Makillaje, brilli-brilli hemen egin diet, neskatxo bat, antolakuntza eta Udara da bere izena, Udara artista. Bebekak balizo deu ligateko, Bebeka Laifek. Eso espero, nik ez, baina beste pertsonak bai. Bai, bada, zuk zeba, Soltero nago, Mesedez hemen behian idatzi, beritut telefono ontara, zenbaki ontara, bale? Soltero dau. Ia, zenbat tardatu zu gaurko luke aukeratzen? 15 minutu. 15 minutu, eta zenbat esango zendun gazte osula gaurko lukazoan? 5 euro, eta 20 euro, 25. Hauek lagun baten adia, eta gauzak aspaldiko azartzarrak, osake, beste 30, yo que sé. Gutxi, merke. ¿De dónde has sacado esto? Esto creo que es del AliExpress, pero la camiseta me la he hecho yo. Berak egin ditu kamiseta. Hauek dira karate egiteko. Ai, erakutsi. Ostras, karate itzen duzu? Ez, dantzaria naiz. Dantza itzeko karateko prakak eran. Bai, es que oso erosoak dira. Antes muerta que sencillo. Obviamente. Es que dago ropa confort eta gero ropa pal look. Ropa confort. Claro da, ondo sentitzaren arroparekin. Adibidez dit, topa honekin, ez naiz oso eroso sentitzen, baina dakit lookarekin ondo doala. Orduan, ez da ropa erosoa, baina gero ere daukat arropa erosoa. ¿Sabes? ¿Se entiende o no? ¡Antes muerta que sencilla! ¡Qué rica! ¡Euskal una bestia! ¡Guau! ¡Arriba! Aurreko plazan den koprak dauzkagoa gogoan Ilarri berria Zaberriko Lady Gaga Irubi bat guazen Gora Euskal Travestiak. Albina Stardust. Kaixo. Kaixo, cariño. Ongi etorri. Mila esker, amor. Zer da, ze marabila da hau. Pues marabila bat. Euskal Travestiak elkartzen zeate 10 bat eta hau egiten duzu, kontatu jazu zer. Pues marabila bat, nire ditu zidaten Zitfestetik bapatean eta esan zidaten
10 laguna ditugu, 10 travesti nahi ditugu, eta esan nun, pues noski baietz, cariño, 10 travesti. Eta hasi nintzen deiak egiten, eta denak, antolatu genuen hau, eta pues hori lujo bat, erabaki genuen bakoitzak bere momentutxoa izatea, ez? Azkenean erakutsi nahi genuen ere, draga egiteko ez dagoela modu bakarra. Izan daiteke Lady Gaga, izan daiteke Jogurina Boroba, izan daiteke bapaten euskal dantzak, edo sorgina bat, osea, ordan denetarek ikusi genuen Streetfesten, eta hori erakutsi nahi genuen, draga egiteko modu asko daudela. Draga egiteko modu asko, eta ikusten duguna, zuk esan duzuna, oso anitza, ez da? Ze gauza desberdin egin daitezken, ze giro polita. Hasi gara ja horri ikusten dugu, baina hasi gara pixka bat onartzen, ze desberdinaren, ze anitzak izan gaitezken, eta ze ederra dan hori? Ba, gutxinaka bai, nik esango nuke bai, ez oraindik ere asko falta da, eta oraindik ere, bueno, pues lan handia egin behar dugu, bueno, pues, gauza askotan ikusi dezakegu ez, pues igual ez zaigula oraindik ere artista kategorian jartzen, edo ez zaigula beste artisten mailan jartzen edo, baina, bueno, pues gutxinaka lortuko dugu, eta jendeak ulertuko du gure artea, eta ulertuko du zer egiten dugun eta zergatik egiten dugun. Eta zergatik, hori oso garrantzitsua da zergatik. Nei barkatuko jazue, esatea baina hasi baino lehen, berari begirari nitzaion, Albinari, esaten zein makillatu zaitu, zeinek jantzi zaitu, zen marabila dau. Eta berak egiten du? Bai. Nola? Bai, urteak praktikatzen eta YouTubeen bideoak ikusten eta ikasten, eta hola izan da, hasi nintzen AliExpresseko makillaje supermerkea erosten, eta praktikatzen, eta pues, horai arte, urteak izan dira, eta bueno, pues hori, nire arropak ere nik egiten ditut, ilordeak ere nik horrazten ditut. Esan zazu gainera, gona hori eta amerikana hori galtza batzuk komentziren, ez da? Hori da, bi galtza, bai. Ni banukan bat, etxean, eta esan nuen, ziazari gogundik honekin, eta gona sortu nuen. Eta gero nuen, eskez zerbait falta zaio. Eta erosi nuen bigarren eskuko beste praka berdina, eta ginoen txaketa. 2018an, esan zen hon, ni Albina naiz, Albina jaioko da. Nola izan zen lehenengo momentu hori, Albina sortzearen momentu hori? Begira, Albina nik ez nuen sortu. Vale. Ni beti esaten dut ni travesti jaio nintzela. Osa, nizte dut hori jaiotzen garela. Ze, ni txikitatik banekin showa pila bat guztoko nuela. Niz sartzen nintzen sofatzean, ia biluzik, nire aizparen gora bat jartzen nuela bufanda bezala, eta nire amaren takoiak, eta etortzen zen nire familia, nire amak playari ematen zion, eta entzuten zen Lady Mermelad. Eta 6 urterekin, eta ni ateratzen nintzen plan, plas! Eta showa egiten, eta karo, nire lehengusuak hola flipatzen. Eta nire banekin travesti nintzela, karo, pues, nera bezaroa, no seke, izan barzara normatiboa eta heteroa, eta, oza, imaginatu, ke horror. Eta gero, nintzen Gasteizera ikastera, eta zen hon, hiri berria, jende berria, basiko naiz, probatzen, no seke, experimentatzen. Eta 2018an, edori zen Iruñara Jogurina Boroba, la gran Jogurina Boroba. Orduan, karo, beste aizpa batek, Donatella Manik, esan zian, atera, etorri nire etxera, neba duzu makillatuko gara elkarrekin, no seke, eta ja animatu nintzen. Eta joguk esan zidean, irek Instagrameko kontua, eta euskera, eta no seke, eta no seke, kuanto ez da ni. Pues aurrera, cariño. Pues aurrera, eta pues hala, hasi nintzen. Marabila bat. Eta orain, lehengusu haiek txikitan egiten zizuenak, ikusi zaituzte orain? Noski, eta zoragarri. Superfanak, noski baiet. Bai. Badakigu horri ikusi zaitugu, besteak beste zure estilismoez hitz egiten ari zarenean, ikusi zaitugu body marabilloso horrekin ikurrina, lentejuela duna, eta zuk egina hori ere. Bai, nik egina. Zure helburua da denarekin haustea, ez da? Denarekin haustea. Erakutsi behar dugu Euskal Herria anitza dela, Euskal Herria modernoa dela, Euskal Herria 2023koa dela. Oraindik ere tradizioa mantendu behar dugula eta tradizioa garrantzitsua dela, baina bueno, berrikuntza batzuk ere ekarri behar ditugula. Berrikuntza batzuk ekarri behar dira. Ba, eta mundu, ze nire ustez, pues hori, tradizio ongi dago, eta nik ez du tradizioak kendu nahi, ez da gutxiagorik ere, baina bueno, tradizioko gauza batzuk berritu behar ditugu. Uztartu daitezke gainera, zarrak berriak eta gehiago berritu. Claro, baina gauza batzuk aldatu behar ditugu, pues jarrera matxista batzuk, edo tradizioa ez da itzakia izan behar matxista izateko. Orduan, nire ustez gauza batzuk berritu behar ditugu. Urrengo pausuak, ikusi zaitu zeu hemen euskal travestiak esan dugu gora eta gora beti. Ze bide, badituzue artista zarenean, badituzue gauzak, badira orain festak ere leizterra hasiko dira Euskal Herri guztian, barna badituzue ia milake historitxo? Baditugu, eta ari gara oraindik ere gehiago hartzen eta gehiago lortzen, bai.
Gehien bat orai arrotasuna etortzen denean ja horitzen dira travestietaz. Baina, bueno, egia esan, hemen Euskal Herrian lan dexente dugu, Hor ere kritika badago, ezta? Batzutan gogoratzen da, askotan esaten dugu, ezta? Emakumearen egunean bezala, gora emakumeak, eta gero urtean zehar ez da existitzen. Arrotasunaren egunean, bai, ordun osoan hitza gara, eta ordun etorri travestiak. Bai. Eta urte guztian zer, hemen gaude? Neri, alde batetik eskertzen dut gurekin kontatzea, ez, eta uste dut ere garrantzitsua dela, hori travestiak egotea arrotasunean, ze, bueno, askotan ere ez gaituzte ikusi travesti hoi, ez, edo jende asko oraindik esaten du, niz naiz horrekin identifikatuta sentitzen, edo hori ez da nire arrotasuna. Txika. Barkatu. Osea, mesedez eta favorez. Orduan garrantzitsua da travestiak egotea, baina egia da pena bat dela edo, beti arrotasunaren egunean deitzen digutela, edo LGBT jardunaldi batzuk egingo dugu travestiak edo, karo, hor egon gara, baina zergatik ez, txosna batean, herriko jai batean, ere goten garela, eta egia da ere, hori ere aldatzen ari dela, eta txosna askotatik ditzen digute esaten, eske zerbait berria nahi dugu. Beti dira, betiko taldeak, zoragarriak dira, eta oso onak, baina, berritu behar dugu. Edo orain, hauteskundeak datoztela. Imaginatu, hauteskundeak datozte, eta berdin zait, edo zein alderdiko kanpaina batean, beti ateratzen dira musikariak, ez dakize, travestiak, dantzan, zergatik ez? Bueno, bai, hor ere, ikusi behar da, gero ze ideologia duten, eta gero benetan travestiak baloratzen dituzten, edo erabili nahi dituzten politikoki. Begira, LGBT lagunara. Hori ere nabaritzen dezu ez, da? Erabilera. Erabilera soziala, politikoa, ze moderno era beti dago, ez da? Eske nik lagun bat dauka travestia. Claro, bai. Travesti bat jartzen dugu gure kartelean, travesti bat jartzen dugu gure ondoan, eta txek. Orduan, bueno, pues a ver, balantzan dugu, azkenean, ze, bueno, dena ez da intxarra eta dena ez da inona. Mintzat argia daukazue, zuk esan duzu txikita, jaiotzetik zera travestia. Orain, izan duzu aukerarik ere ikustea jende zu baino bazegoa zu oso gaztea, zera Albina, baina zu baino bazegoa eta esatea, venga, zure bazera, animo, oraindikan itxita dagoen persona hori, ez da? Oraindikan ez da nausartzen. Bai, eta hori da gure lan azkenean, edo hori lortu nahi dugu, jende inspiratzea. Ez bakarrik drag artistei, oiei bereziki, baino, mundu guztiari. Osea, bere etxean dagoen pertsona bat, eta ez dakit, igual ez duna jantzten nahi duen bezala jantzi, edo ez duera, gona bat jantzi nahi duen, baina ez, hori inspiratu nahi diegu. Eta nik ikusi dut, jende asko idatzi egiten plan Instagrametik, eta pia lagundu didazu, edo tal. Noiz bat egin dugu ere makillaje tailerrak, edo pertsona batekin geltu gara adibidez Iruñako arrotun, elkarrekin makillatzeko, eta, bueno, hori da politen azkenean, eta hori lortu nahi dugu, jendea askatzea. Jende askatzea, ze zaila den, ez da? Aske maite, aske bizi dio abestiak, ez da? Ze zaila den? Baina oso zaila da. Eske guk ere esaten dugu, eta gu ere ez gara guztiz aske. Ze gu badirudi, nahi duguna, jantzten dugu, eta no seke, baina ez da egia ere. Euskal Herrian, esaten ari gara, artista moduan, espektakuloetan, Albina atera diteke kalera horrela tranquilamente, eta Euskal Herrian ez da arazorik, edo oraindikan tabu asko? A ber, arazorik nik egia esan ez dut izan. Ez dut inoiz ez errola fuerterik edo bizi, baina, bueno, begiradak beti hor daude. Enbidia begirada dia jakin dezazun, Bai, baina, a ber, eske gure lana hori da. Deramak behin esan zidan, nola begiratzen dizu mundu guztiak, eta esan ama, eske ni hortako ateratzen naiz kalera. Eske bestela, betzaret nire etxean, cariño. Osea, eske, noski bai, Hau begiratzeko dago. Claro, ni hola jantzema nahi da jendak begiratzeko, eta debateak sortzeko ere. Zenbat aurren zuten ditut, baina hori zer da neska edo mutila. Eske hor dago gauza, eta zergatik bat edo beste. Gauza gehiago daude munduan, cariño. Asko zean hitzagoa da. Noski baiet, ezki dena badirudi txuria eta beltza, eta koloreak oso politak dira. Albina, Jennirekin egon zinean, Euskal Travestien... Jenny zoragarri, Jenny maravilla, Jenny presidenta. Jenny Lau guretzat. Me encanta Jenny Lau. Orduan, berarekin egon zinean, Jenny, zer moduzkoak giroa, ikeragarria, ez da? Primeran, ez naben ikusi inoz halako zer, eta egiz izan, kamaratzi esan dut, baina 6 festen gehizien guztiatena izan zen Euskal Travestizek eta elektropotxotxe. Da, kristolako kontzertuak egon ziren, eta esan ibida, baina... Maravilla elektropotxotxe, aipatu dugu, osaske dira, maravilla. Maravilla, urrongoak, ona. Hori, esan dutena, penia igual, estenatoke intzikize izetie, jente asko horre sartunde, baina, bueno, horrengo batean estenatokean izan bat, bai ez da? Esperimentu bat izan zen, hori argi dago. Gu ez gara Samantha Hudson, edo gu ez gara Gozategi, edo gu ez gara ez dakit nor.
Orduan esperimentu bat izan zen, pues bueno... Barkatu zatie, niri zemanta jatzen baino gisa guztiaten, eta ez da bromie. To, Albina, to. Ez da bromie. Baina, bueno, pues jarrituko dugu, eta pues datorren urtean eszenatokien eta datorren urtean Super Bowla egingo dugu, edo ez dakit. Edo nire rizan, igual, ez? Super Bowla, amaika kementituko du, berazte egin bada. Guazen ikustea elkarrizketa zatitxo bat gure Jenny eta Albina izan dakoa. Albina, zer sentitzen da hemen egotegaz? Postasun ikaragarria, oso urduri egon gara, egia esan, baina gero eski da zoragarria, jendea da zoragarria, osea, argazki pila egin ditugu, besarkada pila eman ditugu, osea, jendearen energia sentitzea da zoragarria, osea, sentitzen naiz Madonna. Madonna baino hobiagoa zara ze? Lady Gaga. Eta zenbat ensaio indozue hau lortu alizeteko? Ze, benetan be, souazo. Pues ez da asko egia esan, Gu travestiak oso improvisatzailea gara, eta gainera gero bakoitzak bere show individuala zukanez, bakoitzak bere txanen saiatu du, eta bai, baina gero hemen egin dugu par bat entzegu eta listo, Talentua hor dago, cariño. Eta zuk ustezu olako leku gehizautan emon behar dakela travesti zer bizibilidadea? Travestiak edonon egon bar gara, edonon, egon bar gara jaialdietan, egon bar gara kontzertuak ematen, egon bar gara tabernetan, egon bar gara telebistan, irratian, egunkarietan, edonon. Ez bakarrik travestiak baizik eta identitate disidente guztiak, osea, marika gehiago, boiera gehiago, ezbitar gehiago, trans pertsona, ai, osamo, mua! Ai, begira, maite mindu egin dela, cariño, pues ez hori da egiten duguna, berriz itzutzen, travestiak edonon egon bar gara, identitate disidente gehiago, leku guztietan, azkenan gure identitatea ikusi behar da, leku guztietan, jendak ulertzeko, gure identitatea erreala dela eta hor dagoela. Ez garela, ez dakit non, ez izkutuan ez, hemen gaude, eta guk ere merezi dugu lekua hemen. Eta mezuren bat kamarari izateko? Holan potente bat? Hola potente bat, da begira, travesti zoragarri asko daude munduan, baina mesedez da favorez, Euskal Herriko travestiak kontsumitu. Baloratu gure artea, ezagutu nor garen eta disfrutatu, cariño, eta izan aske beti! Gora Euskal travestiak! Gora! Hora! Aikinan hitz egiten hemen, Horain Jenny galdetzen zionean, denbora pila baten saiatzen ez da? Ez? Ta Jenny, Alegia, zuek zeate travestismoaren bertsolariak. Bai, travestia gara oso improvisatzaileak. Egiten duguna da, pues momentua baduguna eta listo. Azkenean, bueno, baitugu gure koreografiak edo koreografia komien artean nire kasua, no? Baina bai, eta egiten duguna da, pues hori musika interpretatu, lip-synca egin, eta gero pues gehien gustatzen zaiguna da mikrofono izatea. Eta jendarekin hitz egitea. Eta jendarekin, no seke, eta ondok pasatzea, eta mezuak bidaltzea ere. Zeate monologista, aktore, dantzari, abeslari, polibalienteak zuek ere? Bai, begira, joan dena larun batean egin nire lehenengo monologoa. Bueno, ez ditzen un monologo bat, beste travesti batekin egin nuen elkarrekin, baina, bueno, gustatzen dugu bien artean burmuin bakarra dugula, orduan monologo batera. Eta lehenengo bat egin nuen, eta oso ondatera zen, cariño, nik denetarik egiten dut. Nik bete diot, nire talento baizu zein den, ez dut ezer bereziki ongi egiten, baina nik denetarik egiten dut. Polibalentea, gure kideotek, mirenek beti esaten du, gugeak polibalenteak, denetarik, dena ausartzera. Eta referenteren bat edo izan zuen honoz? A ber, Lady Gaga, noski baiet. Lady Gaga beti ipatzen dut, eta Lady Gaga izan da nire erreferentea gauza guztietan. Baina gero ere, nik ez beti izaten dut, erreferenteak ez dira famatuak izan behar. Ez dut, erreferenteak dira, nire ama da referente bat, nire herriko florista da referente bat, porque zen emakume zoragarri bat, holan erreferentea, eski edo nor, Jogurina Boro bada referente bat, baina nire bikoteare erreferente bat da. Zein da zure fan handiena? Nire ama. Zure ama ez da? Bueno, nire ama ikusten du, seguro dagoela hau ikusten, kaixarite. Nire amak dena ikusten du, showetara etortzen da, oza... Maite mindua dago. Bai. Claro, Albina zea. Normala. Albina, esan dizu eta kaso hasieran, ez dakit nik galderak bapatean motatzen ditut, eta pixkat jarriko zaitut agian tartetxo batean. Abesti baten zatitxoren bat, esan diatu bapatekoa bertsolaria batu. A ber, akapelarik ez dakit ongi abestatu da. Venga, bestela Jenik eta biokingo dugu zio zer fondoan. Vale, autotunerik ez duzue? Jarriko dugu autotune, bai. Autotune gero, venga, gero pospo jarri autotune, cariño, bestela. Venga, hau da, tulitulia beste ezagutzen duzu? Ez. Pues oso gaizki. Jo, que desastre, ja, penko. Nik bai, zu bai, zinena da, zer da? Ez que ni zeitzespen entzuna. Ai, bale, bueno, bota. Jogurina Boro bat abiokin genuen. Ah, bale, bai. Tulituli, ordan abesteko dut nire zatitxo bat, Vale. Venga, ba. Estari, bela, Venga. Zatoz gurekin batera, ez galdu zure aukera, izan marika boiera, guazen alduntzera, alduntzera, alduntzera,
Aldontera, guaztera, aldontera, taberna batean, gaude gaino artean, begira da itzuli, egizu tuli, egin tuli, hau da zure gaua, sentitu araua, sentitu azke, maitatu azke, eta gero izan, oratu azke, Barkatu, ez duzu bera autotunerik, Pizkatxo bat. Zuk ez gaituzu ikusi abesten horretik zehazu artista, eta gu beste badatu. Bueno, hori dantza bestela, eta apurtuko dugu beste sofa bat, kariño. Hoi da. Ba, marabila bat, egiten duzuna eta esan duzuna, ez da, zagarrantzitsua den mezua zabaltzea, jakitea egiten dezuenak helburu bat duela, eta aurrera begira. Hori da, eta hori da garrantzitsua, eta indak ulertzeaz garela inortaz edo ezertaz jantzen. Zuk ulertzen baduzu gona bat eta hile luzea emakumen gauza dela, zuk duzu arazoa, kariño. Ez guk. Jeni, amaitzeko uzten dizun, nahi badiozu galdera bat egin, dena esan da dago. Ja, amaitzen da, kariño. Hombre, ja. Ez que oso gustora dago. Baitezke urdu bete, eta esten bazea, abesten eta urrungoia dantzan, petamos. Hombre, ja urrengo egin behar dugu show bat, hemen, zuen gire koristak, edo lako prestatu behar dugu. Ai, mesez, prestetan dugu bideo bat, del perrera. Ez esan birritzen, ze azten ni makinetan, Bideoklip bat bestela, ez da presupuesto dago Kameka Telebista, kariño, egin dugu bideoklip bat momentu batean, Pim-pam. Olako platotxu bat, Pim-pam, bale, idea batzu jarri zezkiet, baina utzi behar diazu bodi hori, favorez. Utzi kurriñaren bodia marabila bat izan dela. Bale. Bueno, benetan Albina, zoragarria zu ezagutzea, eta orain amaitzeko, hain ondo saldu diazue, elektropotxotxe jarriko dugula. Mila esker, Albina. Mila esker zuri, kariño. Eskergazko elektropotxotxe. Jennifer Lopez. Oso ondo, bai, espero genuen ja, baina hainbeste ere, eta giroa izan da aparta, oso gustoa, lerrin da bai, izerdi patxetan, dena eman deu? Bai, osike. Bueno, zuek beti moten dozu edan, azta? Bai. Ez da zeidalako gu herritan, edo zein tokita bat zela, saiatzea hor, atope. Festivaletan askotan egon zarie? Ba ez, gure lehenengo aldia da eta esperientzia superpolita izan da egia esan. Eta, bueno, nahi bazue gehiago ditu, gu prest, juteko, Eta anekdotarik, ondik? Ai bai, anekdota! Superpolita. Oso polita. Aiginan hor, tomate el palo dantzatzen hor, eta ez dakizte, eta derrepente ikuste publikotik amona bat, etortzen Maritxu etorri zala, enfiladísima, baina ni pentsatzen nola benetan, en plan, bronka botako egu, zeo zein deu, bronka botako egu ze zetorren, zuzen, eta derrepente hartze eta gukin dantzatzen hor, baina perreo, Maritxu, love you! Bai. De todo, eukidegu astensoren ataskatu ginen behin, bueno, eske gauza asko. Baina instrumentu ekasi edo instrumento barik? Instrumentu gabe. Instrumento barik bai? 6 pertsona barruan, así que... Ole, venga, horre! Beti zehose da gau, kontzertu baten zehose pasatzea, baina, bueno. Bai. Superatze du, gaur de baita rueda pintxau zaigu. Bai, eta aurrea. Enfokatu. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Zebak uste dozue makrofestival bat, olako makrofestival bat, izen leikela herriko jebe bai? Nik uste zeit festa nahiko herrikoia dela. Osea, ez dakit, adibidez etordia Iruneko jaizkibe konpainia. Eta bida superherrikoia, gure bai
normalen herriko kaletan ibiltzea eta da oso herrikoia. Orduan ezakit, izan da festival herriko mix bat. Bai, oso, ni egia etxan oso, sentitu naiz oso, bai, eroso eta ere baita euskararen presentzia ere baita asko nabaritu da. Alba, gora Euskadi askatuta! Gero daude olako janari postuak eta, bueno, pues euskaraz ez dago ona ez da bat. Shit! Ai, hau ez jarri. Sekretutxoak! Ez asko pegatu baino, hain irakurri eta horre jotok eta ez baino musika aldetik eta bai, dana dalakoa oso gertu sentitu da. Musika, gitaraua. Gitaraua, bai, dena, bai. Ba, animo neskak, egurre eta... Egurre, Julia! Eskerrik asko! In the middle, baby, let me bake. Le musette qu'on trouve qu'à Paris, où nos gambettes s'en mêlent sans un prix. Faudrait tourner au son des canettes, dont les poivreaux se remplissent la tête, ou bien virevolter jusqu'à l'accordéon qui nous joue cette belle chanson. Bai, bueltan naiz, kamikazeak asko maite ditut, bereziki gaurkoa, ezaguna dudalako. Gaizka Txamizu mendikote, aktorea, akrobaziak ite ditu, eta irakaslea da ere bai, behintzat hori ikasi zuen pedagogia, eta elkarrizketa luzea izan dugu, baina nik galdetu dio eta prekaritate horretara zeba egin duen salto, hezkuntzatik, hori da importantera hemen, aurrean. Kaixo, Oli, edertamente. Jakin badakit, berez pedagogia lizentziatua eta hezkuntza berezian diplomatua zarela. Hortaz irakaslea, baina klaunare bazara eta aktoreari bai. Tal cual. Formakuntzan hasi nintzen unibertsitate garaian, menengoen magisteritz ikasten Donostin, eta bertan klaun ikastaro bat egin nuen, urte osokoa tal, eta ez dakit maite bendu nintzen, arte disziplina honegaz. Egia da, txiki-txikitatik, ikastola garaitik, asko gozatu zen zaidala antzerkia, dantza, oso antzerri izan ez beti, baina lan formakuntza bezala sekula ez zebez. Eta hori, uni garaian izan zen hori, egin nuen kriston pina gainera, tipiko, antzerki taldea, pina, magia, eta amaitu nuenean pedagogia, gero hori jarretu nuen tarteka ikastaro txikak egiten, pedagogia amaitu eta behin goi mailako formakuntzak esango dugu amaitu nituenean, jartu nuen permiso hori Granadara joateko kasunetan eta pailazo eskola batean eman nuen urte osoa. Eta bueltatu nintzen, eta hasi nintzen, saiatu nintzen, lan hau profesionalizatzen hasten. Hemendik Euskal Herritik ez dago klaun eskolarik? Jo, seguro egon dagoela, nire garai horretan zegoen unan ezer oso bazikun ikastaroak, behatu zen ezake zerbait, baina hori beti ere ikastaro trinkoagoak, ez egoen eskola bat. Gure gaur egun badago karrera bat ere bai, aztezen nikoen karrera, PV-koa. Klauna ez, antzerkia eta dantzan, baina momentu horretan, ez nik behintzen nuen ezer topatu. Gaur egun bai, bakite bat duzela klaun laborategiak badaudela, urte osokoak ere bai, teatro gestuala botatzen duena gehiago, baina, ez zagoen aukeran diri, ena zorren zarra,
egia da, salto bat izan zen, batetik bestera pasan nintzen, zergaitik ezin dituelako biak konpaginatu, beste barik. Banengoan irakasle bezala, banengoen ordezkapanak egiten, antzerkia formakuntza nengoen bitartean, eta tanteka hasita nengoen lantzuren bat egiten antzerkian, oran gauza amaterragoak eta hola, baina luzen momentu bat non ezin dituen biak konpaginatu, banengoan eskolan, astelenetik ostiralera, ezin nuen beste zer egin, orduan izan zen autu bat, aprobatuko dut. Baneukan dirua, baneukan soldata on bat, hortik pobre izatera pasatu nuen, salto batean, antzerki munduan, eta hori autu bat, dezatu nuen, oso txarto baldin badoa, bueltatuko naiz hezkuntzara, ez da gertatu. Momentu ez da bueltatu irakasle izatera. Eskolan ibili naiz, berriro, buelta, baina beti antzerkiaren ingur. Bai, bizigaren gizartearen parametroen arabera eta gure inguruarekin konparatuta gure goera prekarioa da, nirea bintzat. Eta ezagutzen dituan lankidena ere bai. Zergaitik, agian ez dagoelako regulatuta gure lana egon barko luken bezala, dauzkagu gora hainbat arazo eta batzutan egiten dugu faktura bat edo kontratatzen gaituzte nola doala eta aurrera joda bai nahi baina prekarioa da. Eta baitere, evidentemente hori gure autua da izatea desegonkorra. Horren naiz duko. Batzutan lan gehiago duki dezakezu eta beste batzutan gutxiago. Badakizu ez duzula bai ala bai lanik egingo astelenetik ostiralera ez da gizen bat hilabetetan zehar, da duzula bai ala bai X diruko soldata duin bat hilabetero. Gure soldatek irregularrak dira. Proiektura saltoka ibiltzen garelako. Lan autu hau egita da hobi bat edo ez dakit, bigarren, hirugarren edo bosgarren mailako kontu bat. Baina horretaz haratago, izan ziteken beste modu batera eta gauzak egon alziren regulatuta beste modu batera ez dauenak. Minimo batzuk beharrezkoa dira. Nik momentu honetan ezin dut etxabat erosi, ezin dut pentsatu seme alabak izango nahi baritu, ez aukera bat niretzako gaur egu ekonomiagatik. Eta holako zerbait nahi izango banu, barrek zora hori daukat lan sanatu barko nintzatekela, eta eskuntzara bueltatu akaso. Arte eszenikoak argi dago, oso eremu prekarioa da. Baina, gaizka ja hasi da zinemagintzan murgiltzen, pixkanaka, Maisabel filman parte hartu du, Irati filman bai. Baina hortaz aparte, gaitasun badaka gaizkak, poldan zaudakizu zer dan, bai? Gaizkak argituko digu zer dan, zer nolako arropak erabiltzen dian, eta, gauza gehiago. Aurrea. Ni zuzeneko semea naiz, holtza gaineko seme bat. Niretzako zinemagintza eta, orokorrean ikusentzunezkoak dira oso gauza ez ezaguna niretzako. Hasi gintzen lehenengo aldiz kontatu izan nuen laburmetraia bat egiten 2020an, Si te mueres te mato horretan. Eta oso divertigarri duen zaio, flipatu nuen ezagutzen errealitatea, oso zinemagintza inguruko realitatea, baina zero patatero, baina tela gaizka, Eta alko gustatu zitzaidan zelan egiten da guztia, zelan funtzionatzen duen, parte hartze duten gremio guztiaen elkarrekintzea eta koordinazioa, aurretiko lan asko guztu zitzaidan. Eta aukera izan duen, gero beste laburmetraia batzuk egiteko, eta aukera izan duen bebai, lan potolago batzuetan lan egiteko honetan, Maisabel bere garaian eta Irati iaz, edo 2021 batean berabatu zen. Eta esperientzia izan da dela hostia, oso txikiak biak, baina oso berazgarriak, ikaskuntza bat, ikaskuntza absoluto bat. Zorionez, ondoan inguren izan duen ekipoa oso ekipo profesional eta humano izan da, eta egin ezakeen gauzarik onena, basan isilik egon, eta ikusi eta ikasi. Eta horretan zaiatu naiz. Ez da bidezkoa. Bat ala bestea, segi esan zinemagintzan oso esperientzia gutxi daukat. Asko gertatzen zaitu oraindik zinemagintzaz gozatu eta aspertzeko edo horrela nahiko nuke. Orduan, bai ala bai, autua egingo dut antzerki egintza gatik. Hala ere, ez da, aukeratzen duelako bestea ez duelako horren beste ezagutzen, maizketa maite dudalako. Hasieran esan duana, antzerki egintzak eman dit eta ematen jarraitzen dit asko. Jendearekin lan egiteko aukera, jende ezberdinarekin harremantzeko aukera, harreman mota ezberdinak egiteko, eta gauza pila bat bizitzen dira. Ez bakarrik antzerkia gertatzen den momentu horretan baizik eta prestakuntza guztian, eta
amaitzen denean prozesuan bai, oso pertsona intenso naiz, emozionalki, eta antzerkiak ematen dit aukera intentsitate guzti hori kanalizatzeko eta desbordatzeko, bestela, bakera aguanta. Bueno, esan duan bezala oso pertsona mugitua naiz, eta klaunean trebatzen hasi nintzenean, akrobazien mundua kastora karri ninduen, hau izan zen, bendala, espaldi, eta hasi nintzen gimnasia deportiboa egiten, Granadan. Eta bueltatu nintzen, eta ez zegoen gimnasia deportiborik, en plan, saltoak, mortanak eta goza horiek, pasagoen zirko eskolak. Eta, bueno, pues, saltoka egitza guztien zait, lehen esan dudan bezala, eta bapatean amaitu nuen pole dancean. Eta, kristonen gantzea geratu nintzen, hau, hasi nuen 2018an. Eta horren, eskondu naiz, ja, pole danceagaz, eta horretan nabil oso disiplinatze egina da. Gertazu hitzaidan, manengoela, justo bizitzako momentu turbulento batean, eta nik buruari eskora egiten diot, eta gustatzen zait asko deskonektatzea, meditatzea, eta burua garbi ukitea, edo lasai, eta gertatzen zaidan, pole danceko klasetik urtetzen nintzenean, orduan kontoratzen nintzen. Ostia, hona, ze ordu terdi bi ordu pentsatu barik. Hau da, pole dance egiten, eta bakarrik pole dance egiten, zentratuta, eta hori, ja, kirola zaratago terapeutikoa da. Terapeutiko izan zen iretzako. Eta eratu nintzen. Egia da oso feminizatua dagoela, pole dancearen kontua? Bai, oso feminizatua dago. Badago zugura ditzen dela Hello Boy, eta hankak irekita publikoari begira, ze bada disiplina bat, ez dira pesa batzuk zuretzen egitetuzen, baizik eta da zenatoki baten gainean egiteko disiplina bat, disiplina artistiko bat da, kirola eta akrobazia dauka, disiplina artistiko bat da, beraz publiko bati eskaintzeko disiplina bat da. Eta badago feminizatuta ikusten duzure arropetan, ez bakarrik arropa gutxi eramaten dalako, beharrezko dalako orokorrean, larrua sala itxatzita ukitea barrari. Hauza da, arropa gutxi ukitea, eta ez da, arropa hori seksualizatuta egotea. Eta ez seksualizatuta dago, arropa eta pole dance bera, baina, bagabiz aurrera pausoak emoten, beste zera batzuetara eramaten. Ezin duzu bukatu nahiko erotikoa dela. Sexia da, dantza egiten duzu, eta ondo eginez gero, dantza ondo egiten duzu barra baten inguruan. Que menos, eskatu aldi duzu pertsona bat erotiko izateko. Pole dance, que bien. Bueno, animatu beharko naiz. Ez dut uste. Oso sexia da, hori argi dago. Eta atrarekin bukatzeko badakizuen, gardera kamikazeak, eta gaizkak erantzun behar izan dio, aurreko kamikazeak utzitako galderari, June Fernandez eguntzan gurekin, eta, erantzuna emateaz gain urrengoari ere galdera utzi dio, eta adi egon, bai. Prest? Bai, prest. Zeitak egin guztakuzun, soinua edo hotxak. Asko gustatzen zait oihartzun bat, edo zer gauzaren oihartzuna. Zerbait zatea, eta eta oihartzun hori entzutea, zela joaten handi difuminatzen. Zein da gehien guztakuzun, usaina? Usaina, patxuri, usaina asko gustatzen zait, patxuri azken aldian erabiltzen dudan koloniak, edo, eta asko gustatzen zait. Zein da gehien guztakuzun zaporea? Begira, badago mezkla bat, ezakite ezagutzen duzuen, dala aceitunak, berdeak, aukeran, Coca-Colarekin. Hau da, Coca-Cola, aceituna, eta hor zutzen den txispazoa, hauan, oso interesgarria da. Aitortuko zeneak zure karasen bat? Ez zaitu kuritzen, esango dut, arriesgo de ser gilipollas, ni, Jon Kortajarena esango dut. Igual mitiko tipiko bat, baina ez dut pertsonan ezagutzen, eta bakarrik ezagutzen dut argazkitatik uste dut, eta bideoren bat, bai ezkero ditzen zait pasada bat. Ez? Oso guapa. Bai. Zure aktorerik gogokoena? O gogokoenetariko bat? Bai, ez joango oso urrun, eta ez joango ez Hollywoodera, ez zinemagintzan sikiera. Eta geratuko nahiz Euskal Herrian, Maite Guevararekin. Maite Guevara egual nopuzko guztu ezagutuko, baina Arabako paiazo bat da, eta esango nuke gaur egun, nik bintzat ezagutzen duan, paiazoriko Euskal Herrian, eta estatu mailan hortxe ibiliko dana bai. Eta ez badozu inoiz ikusi, sonagarria da. Lasai egoteko zure txokorik gogokoena? Nire etxeko sofan nago oso lasai, nire musikitarekin, akaso gartza dut intenso, eta hor bai lasai honeiteke. Esango nizuko ondartzan, esango nizuko mendian, baina egia esan asko zen erosoago nago etxean. Zein da zure ez izena, badukazu ez izenik? Bai, lagunek danetarik. Ditzen hostie, Txami,
txami, txamizo, txorizo, orduan, txoritzu, gaizko, gaizkile. Oso originala inbez. Baina, bueno, orduan, kazu, nun erabaki. Bai. Zertan zara superona? Esango nuke, nahiz nire kontra egiten duen gehienetan jarrera honek, baina denbora oso ondo aprobetsatzen dudala uste dut. Galtzerdiak jaso baura ditut labadoratik, bitartean kafe bat prestatu behar dut, eta baita ere ez dakize mezu bidali, eta liburu batzuk ez dakizer atondu, bi bidaietan gauza bat egiten bitartean bestea egiten dut, oso efikaza naiz denbora kudeatzen. Bueno, eta traketsa? Esango nuke berdina, ez? Traketsa gauza bakarra egiten, zentratzen, egoten, fokalizatzen oso txarra naiz. Erreferentea den pertsona edo kolektiboren bat? Egira, esango dut, eta ere ez naiz oso urru joango, herrian geratuko naiz, eta ipatuko dizut, Lakoko Eitar Laguntza Sarea. Eta Lakoko Laguntza Sarea, ez dakit ezagutzen duzun? Bai, klaro, ezagutzen duzula. Zaintzan erdigunea daukan elkarte herrikoi bat da, elikadura burujabetza oinarritzat daukana, zaintza oinarritzat daukana, daukan ere bai etxe bizitza sindikato bat, eta elkarren arteko zaintza bat. Eta ikusi dut talde honen bilakaera urteetan zehar, dela gutxi bueltatu nintzen, lakoan lehen Bildu bizi nintzen, eta dela 2 urtero bueltatu nintzen, eta proiektu urbilagotik ezagutu izan dut, eta ikusi dut bere bilakaera, zelako sareak sortu diren, zelako komunitatea sortzen duen, eta ze baliagarria den horrelako elkarte bat, herrikoia izatea ere bai, eta herria lan egiten duena, herria eta inguruan egiten duena. Baduzu sekreturik? ASMR. Nagoela, engantzatuta ez, patologikoki engantzatuta, gauero ikusten dut, lokartu urretik ASMR bideo. Baditut, gogokoenak, eta holan, gau ez, beste bat. Eta bai, sekretu ere izango litzateke gustatuko litzake dakela egunen batean ASMR bideoak sortzea. Eta kanal bat, bai. Zutabiok bizetako momenturen bat, gogoratzen duzu. Elkarra ezagutu genuenean. Izan zen Portugaleteko jaietan edo. Eta bazen proposamena kolektiboa egitea ekintza bat. Ekintza ikusgarri bat. Eta zan elkarrekin enroiatzea denok. Eta hori ezagutu genuen elkarra, eta zapatzen nuen. Bajo. Enroiatu ginen ordua. Txizteok ikuspunetu zala eta jatu zala elkarrizketan. Tipiko txosna gunean, elkartzen zara inbat pertsonekin, ezakin noren lagunarekin, eta, gauzak. Zein da azken urtean gehien kanta eta zer iradokitzen dizu? Igual Berde Prato, igual zarra da kanta, baina nik ezagutu duten dela gutxi. Eta bukle, egia esan, bukle oso obsesiboa jartzen naizenan, oso obsesiboa jartzen naiz. Eta Berde Pratoren neskaren kantak badauka ez dakit zer bat, en bukle antzun behar izan dut. Goizean, gauean, erlajatzeko, parana urtetzeko, ez dakit. Gure aurreko gonbidatua June Fernandez kazetari izan zen. Bai, Junek utzi zizun galdera bat eta galdera da. Zeinek garbitzen du zure etxeko komuna, labea eta Euskaiu? Komuna, nik neuk. Euskaiu igual tarteka, nik ne bai. Eta labea, ez dakit nor garbitzen duen, ez dut ezagutzen, pertsona hori. Bueno, eskatuko dizut, urrengoari galdera bat zuztea. Guretzen zait, kutxinada bat, egia esan. Zer nahiago duzu edan? Botilla bete txisan, ala botilla bete odola. Beroak, biak. Wow. Bueno, gaizka, placer bat, mi esker. Guri, bai. Ales. Joe, tío, fuat. Guau. Bai, Bai. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.